Bueno, ba, esan bezala, a ber, badaukagu gure lehenengo bertsioa, jokoarena oso oso simplea da, baina ikusiko dugu, azken bideo honetan, 5 minututan, zelan sortzen den aplikazio bat, bale? Aplikazioa sortzeko, etorri behar gara, file, atalera, eta build settings aukeratu beharko dugu. Vale? Bueno, egiazteko build and run sakatu dezakezue, baina printzipioz build settingsa etorriko gara. Eta bentsa ikusten duzue, bueno, lehenengo gauza sartuta ez badago, sample scene, bide batez ez digu aldatu izena, baina aldatu beharko genioke, daukagu aukera esateko ze eszenak sortuko dugun aplikazioa. Kasu honetan, eta bueno, horretako eman aldiogu add open scenes, automatikoki egin du. Hemen ere ikusi dezakezue plataforma ezberdinak, instalatuta dauden plataformak, Xboxeako, PlayStationeako jokuak egin daitezke eta bar. Baina gu geratuko gara aukeratuta dagoena, dala PC, Mac and Linux standalone. Vale? Linuxen dago, lehenengo bideoan ikusi genuen nola instalatu Windowsen, baina nik Linuxekin egiten dut. Lan, Windowsen egon ezkero, pues hemen jarriko dugu Windows, besterik gabe. Eta orduan, egin behar duguna da, sakatu behar duzue, build, edo build and run, bale? Build sakatzen duzuenean, galdetuko dugu, eskatuko dugu, izena, aplikazioaren izena. Guk sortuko dugu karpeta bat, builds, bale? Txukunago edukitzeko, asteroideak, v0.bat deituko diogu. Enter sakatzen dugu eta denboratxo apurtxo bat itxoin dana prestatu arte eta Unityak konpilatuko du aplikazioa eta exekutatuko du. Gero karpeta horretan izango duzu exekutagarria exekutatzeko nahi duzuenean. Konpilazioa nahiko azkarra da eta nahiko harina ziko da jokoa. Horrik ustoz be, denboratxo hartzen duela. Gero Androidarekin egiten dugunean ikusiko dugu gauzak motelagoak dira. Eta badaukagu gure jokoa. Besterik gabe. Bai? Punk. Uf, justo, azken bizitza. Eta honekin amaitu dugu gure lehenengo jokoaren lehenengo bertsio simple hause, bale? Urrengo bideoetan zer ikusiko dugu? Ba, ikusiko dugu ja nola hobetu hau, bale? Kodearen aldetik programazio sofistikatu haua ingo dugu, ikusiko dugu adibidez nola aldatu itzakegun fuenteak, ez? Letra mota puntuaziorako, nola sortu menuak botoiekin, nola sortu automatikoki nivelak, abiadura aldatzeko dinamikoki, eta bueno, hainbat hobekuntza, bideo batzuen zehar, ingo ditugunak, amaieran ja aplikazio erabilgarria izateko. Bide batez, beste gauza bat gehitu beharko duguna, joen konturatzen bazarete, hementxe gaude jolasan, eta ez dago ateratzeko biderik. Orduan, kasu honetan, ez, sakatu dezakezu, egin dezakezu nahi duzuena, baina, ez baduzu etopatzen ezerrez, alt F4, iten du normalean aplikazioak akabatu, eta horrekin amaitzen dugu aplikazioa. Beraz, esan bezala, baukazu ia aplikazio bat programatuta, Unity-an, urrengo pausuak izango dira, beste detaile txo batzuk ikasi, eta nola iten dien gauza aurreratu txo hauak.